Zein behar deu, Maria? Enrique Iglesiasen bertxio bat din behar Enrique dugu. Iglesias. Bailando. Erresa jartzeko. Honi jarri dio letra. Bai? Urrietak? Bueno, Inspirauta naben da. itxura hona zikakonek. Bueno, venga. Venga, hasi behar Kantatuko dugu. dugu? Bailando. Honekin programa bukara ingo. Bailando. Gantxegi, emaiok. Venga, va. Pixka, txalo, Venga, venga. marcha, Venga, opa, pixka, alegria, pixka, ano, venga, galartza, va. Gehiago. A ver, gerri hori. Epa! Oidek. Lentzaki nadie. Ni hasiko naiz, Venga. Udara iritsi berri daia da ona. Hemen hori bai ez dela bat ere ona. Momentu hori nahi izaten deu euskila. Da euskien deu zerutik euritako eurila. Jareando. Erkilla zakana, korri kastia, do jodi dadilla. Jareando. Potxatxizatien dia beti una maravilla. Onda primera hora, tokiona atzera, urretzian ibiztera, tamarra dento bainatzera. Hau de kurota. Entzakin txixa. Ezka guzti pikinitan, eta batzuk pitibiztan eta ni oien egira, eta bat batian galerna hostia. Ukadek showa. Etxera gualdia ikustera, eukaristien zute argazki bialtzea, Lorentxo bezala. Baten nahi ba etxea gualdia ikustea, eukaristien zutea, argazki bialtzea, Lorentxo bezala. Zuek hor nahi zeituztegu, zuek hor, dago hemen, da denak pozik, eskerrik asko.